Hezkuntza Sailak atzo eta gaur publikatu ditu kontsolidazio prozesuen oinarriak. Laben iritziz ez da inolako negoziaziorik egon eta borondate politikoa eskasa izan da. Langile laboralei dagokienez, Hezkuntza Sailak eskumen osoa izan arren funtzio publikoan ezarri duen puntuazio bera ezarri du. 60% eman dio bertan lanean ari diren langileen esperientziari. Labek proposaturiko 80%ari muzin eginez. Horri lotuta, Sukalde eta Garbiketako kolektiboan, ELA, UGT eta komisionesekin batera, oinarriak sinatu ditu, eta oinarri hauetan, esperientzia hori ez da gainditu, eta ez da lortu lanpostu eskaintzetan lanpostu gehiago sartzea, ez da lortu 60 urteko langileentzako salbuespeneko neurririk ezartzea, eta ez da lortu ere langile finkoak lehenago lekualdatze lehiaketa egitea. Gainera, Sukalde eta Garbiketan sinatu diren oinarri hauek erabili dira heziketa berezikoko langileei dagokien oinarriak ezartzeko, eta horregatik ez da inolako negoziaziorik ere egon kolektibo horretan. Laben iritziz, ez zuen inolako sinadurarik behar Hezkuntza Sailak, ez dira neurri bereziak lortu, eta Hezkuntza Sailak egiteko zeukana da legea betez behin-behinekotasuna 8% baino gutxiago izatea. Horretaz gain, Labek ondo baloratzen du eta lortu du haurreskolak partzuergo publikoan bertako langileen esperientziari 65%ko puntuazioa ematea. Lortu du halaber historikaen akordioa mantentzea, eta lortu du ere bai lekualdatze lehiaketa egitea prozesu hauen aurretik. Bukatzeko, irakasleen kolektiboari dagokionez, Labek salatu egiten du Madrilek ezarritako irizpide berdinak aplikatu dituela, kopiatu eta aplikatu dituela Hezkuntza Sailak, eta gainera, Lanbide Heziketako irakasle teknikoen kasuan, hizkuntz eskakizunik gabeko ia 300 lanpostu atera dituela, eta hauen kontra Labek helegitea jarri du.